Hiru. Gaixo, gu DBH2ako hortzaroko ikasleaga eta gure proiektua aurkezta etorri da. Gure proiektua iturria da, eta guri udaletxea dituzugun zanez izaztinetu dela komun publikoa. Eta orduan, maketa bat iteko, eta debai baldintza batzu jarri zuzugun zanez udak goraka ego bertzula. Iturri honeko la funtzionatzen du. Hemen dakagu pila, eta pilatikan bi eroale atetzen dira, bat hemengo etengailu hontara, eta beste bat motorrea. Eta gero beste eroale bat etengailutik motorrea. Orduan, etengailua pizten dugunean, elektrizitatea motorrea iristen da, eta motorrak bueltako ematian, motorra pegatu diogun Arkimedesen torlojua bueltaka hasten da, eta deposito hontan don ura Arkimedesen torlojutik igo, hemengo deposito txiki hontatikan odio honen bidez lababo edo antzeko hontara iritsi, eta gero beste tubo baten bidez berriro deposito handi datortzen da. Eta guain martxan jarriko gu.